Ongi etorri doia. Mi esker, Danele. Israel Galvanen Dream pieza hiltzatuta geratu zitzaizun, zer dela eta? Nik uste hainbat gauza egon zirela egun horretan, Madrilen. Hainbat gauza geratu zirela. Ze nik izatez ikusitan euskan Israel Galvanen beste pieza batzuk, eta izatez gero aurrera ere, jungo naiz beste bere pieza, nolabait pieza handiagoa, La Consagración de la Primavera ikustera, Madrilera ere. Eta berriz, pentsatzen badin badut, hiltzatuta geratu zitzaidana izan zen hori, Dream pieza hori. Frío. ¿Por qué? ¿Para qué? ¿En el instinto animal hay alguna prioridad? Hainbat gauza, bat, ziur nago Madrilen geundela maiatza zen, eta justo, hau ez da arrazoi bat nolabait piezarena, baizik eta testu inguruarena, eta aurretik geratuak ginen, hortzek Teatro Espainolen kanpoan, zerbeza bat hartzen, eta etorri izan Miguel Álvarezekin, Miguel Álvarez artista sonoroa eta baita Dream lana den zuzentzailea, musika zuzentzailea edo laguntzailea, Israel Galvanekin, Aimar Arriola zegoen eta etorri izan Rebecca Collins Collins laguna. Bai, eta hor hartu genuen gure azkeneko zerbeza elkarrekin, Junian elkarrekin hori ikustera, Rebecca etorri berria zen Madrilera bizitzen, eta jakingo duzu moduan, Rebecca 2 hilabetera hil zen, bapatean. Orduan hortze ere, da berarekin egon nintzen azken momentua, oso momentu bizia eta ederra izan zen berarekin. Izatez egon ginela buruko minetaz hitz egiten. Orduan baita ere uste dut horrek izan zen. Gero bukatzerakoan nik horrika irten behar izan nuen ze autobusa bilan joan. Hori bada, eta aldi berean nik uste dut hori hiltzatuta geratu zitzaidala, ze hori espero nuen zerbait ikusi nuen. Eta espero nuen horren hori izaten dudanean como una obra menor de Israel Galvan nunbaiten, pieza como imposible bat, da pieza imposible bat, da pieza nolabait amateur bat, edo dago, zegoen zerbait hor, nolabait como de mal gusto incluso, eta berriz horrek erabat harrapatu ninduen, me arrebató. Espero que sea un sueño, ¿no? Y que se le queden pesadillas un poquito, pero buena, pesadilla buena. Asko identifikatu nintzen egiteko modu horrekin, nunbaiten dela como una especie de festival de ocurrencias, ¿no? Eta esaten dudanean okurrentzia da hori momentuan pentsatzen duzun gauza bat, eta zoaz, eta desparpajo horrekin egiten duzu, eta la klabaz. Eta dago limitean, oso limitean dagoen pieza da, Israelen pieza da. Baina, claro, Israel da etorkizunetik datorren artista bat. Eta orduan berak egiten du hori posible. Nolabait, gauza amateur hori hain bizia eta hain aldibidean profesionala zera Israel Galvan. Israel Galvanen pieza bada en el Teatro Español y estás viendo como un fin de curso o algo así. Eta mezcla hori, zikintasun, edertasun, ridikuloaren mugan dagoen gauza hori ikustea, harrapatu ninduen. Zaten nuen bai, horrela bai. Bueno, esan dituzun gauza guztiak irudizkit oso interesgarriak. Kontestua aipatu duzunez, baina nizun galdetu, igual pixka bat Israel Galvanen inguruko kontestu pixka bat eman dezazun, ze nik adibidez duan ezagutzen izenez ez ezerra aipatu zenunean, eta ulertzen dut ez, dela pertsona bat badaukana oso ibilbide bat, eta ezakit, talentu bat, esan baina bai, talentu bat edo pixkat kokatzen baldin badezu bere pieza hau. Ni ere ez dut asko ezagutzen figura, baina Israel Galvan dantzaria, flamenko dantzaria, eta flamenkoan hasita, oso txikitatik bere, un historiko, esto es el flamenko bera da flamenkoa.
baina gero flamenko, nolabait dantzatu nahi ez zuen dantzaria. Baina dantzatzera derrigortua izan den dantzaria, nolabait familia edo eredentziaz, eta dantzaren bitartez berak topatu duena, flamenkoaren bitartez topatu duena, ez dakit nola esan, horrelako, flamenkoak ere badute hori, horrelako vertikaltasun bat, arrebatoa, horrelako medium gauza oso fuertea dauka beraz, da dantzari teknikoki alucinantea, oso alucinantea da baita ere Israel Galban nola hori konektatzen den vertikalki, arrebatu hori, nola dantzari flamenkoak ere baduten. Egingo dut hemen etentxo bat, ni gara horretan ere nengoen lan egiten, sartu nintzen liada handi batean, eta nengoen flamenko pieza bat zuzentzen. Ni flamenko ez dakidana eserrez, Rosario Toledorekin kuarteta pieza nengoen zuzentzen saiatzen. Pedro G. Romerok sartu ninduen liada horretan. Eta Rosario Toledo dela erantzari ederra, oso ederra, eta baita ere konektatzen dela vertikalki, zeban, arrebatan, baina Rosario daukana se va y no vuelve. Gero, cuando baja, jaisten denean, ia nun dagoen, ez? Eta berriz Israel Galban badoa, eta edago denbora guztian bueltatzen, eta bueltatzen denean, erabat konektatzen du gertatzen dagoenarekin. Ez dakit nola izan, hau da pixka bat argot de danza, baina Israel Galban dauka horrelako vertikaltasun bat eta aldi berean horizontasun bat. Nolabait gurutzea bizitzen du horretan. Eta hori ikustea oso fuertea da. Nire ez pertsona bat gehiago de horizontal, egon behar du denbora guztian konektatua momentuan gertatzen denarekin. No soy de grandes trascendencias, ni de tal, nago hor, eta berak lortzen du bide hori egitea, eta hori ikustea oso fuertea da. Orduan hori, Israel Galban da flamenko dantzari familia, Pastora Galban da bere aizpa, Jose Galban zen bere aita, eta hortikan dator, eta aldi berean flamenkoa apurtzen, flamenkotik irtetzen edo flamenkoa edatzen saiatu den artista bat izan da. Eta orduan, kolaborazio askotan sartzen da, liada askotan sartzen da, beti dago hori bere mugak, behar du horrelako ezerosotasun bat dantzatzen edo piezak egiten jarraitzeko, ez? Gero era adibidez, Dream piezan, nik hori ere beste pieza batzuetan ikusita neuka, baina Dream piezan oso garbi ikusi nuen nola bera dantzariaz gain musikaria da. Eta izatez, zeuden hor lagun batzuk, Maria Salgado besteak beste, eta Franka Beza de Baka, eta esaten genuena nola Israel Galbani eman beharko ziotela el Premio Nacional de Música. Ze bera dago denbora guztian musika egiten, ez dakit dago improvisatzen, eta bera nabaritzen du norbait sartzen dela, mobil bat sartzen dela publiko artean, eta lo mete a compás, la reacción. Dago denbora guztian musika aldetikan, eta hori ere ikustea bada oso impresionante. Aipatu dituzun gauza hauetan, iruditzen zait gauza batean baino gehiagotan agertzezala kontrakotzat hartzen dian edo gauza batera, aipatu bezule lehenko nolabait ere profesionaltasun eta pixkat gaitasun tekniko, virtuosismo dena dalako, ahalmen tekniko handi horiek, eta aldi berean piezei buruz freskoak diala esaten denean, esan nahi dugun hori dela zerbait, pizten zaituna, eta igual ez dago ejekutatua bikain, baina daka freskotasun hori, baina kasu honetan badago igual bi gauzak esaten zen hasiera baten, da gero baita ere vertikalidadean eta horizontalitatearena bi gauza horiek batera jartzeitun pertsona bat, edo kontrakotza jo daitezken bi gauza edo bateratze ditun, ez da hori interesagarra egiten zaizula zuri, ez dakit zuk ere
Olako gauzak eukitze dituzun lanean, aritza zeranean? Bai, hori da. Nik uste dute niri ere asko ikutu ninduen lan hori inklusio ideologikoki bat natorren gauzak ikusten ditu dalako hortzez, eta niri nolabait egitea gustatuko litzaidaken, eta ikusten nire gustua hortikan datorren ere, eta piezak ere daukan, ez da un alegato al mal gusto, ez da hori, baina ez da una defensa del buen gusto, ez nola esan bizik, eta pieza osoa da, ez dakite, como una especie de líquido amniótico, plastikoekin, izatez ekarri ditut, berak egiten du dauka estena bat azteko. Fijatu naiz, poltsuan zenutela zehoze, eta... Material honekin, dela como jatarran baiten, eta beraten da como unos choriz honekin, jantzita, eta lurrea, eta ingurunean, eta egiten du un número, klak, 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 eskuekin, hankekin, horrelak ez como, material hori jatarra, baina berak egiten du, lortzen du hori. Hemen utzi dezakeguna egin badezuela, noizean behin parrala jan un poco edo. Bai, piezan dago beste gauza bat importantea, izena dream dauka, ametsa ingelesez, baina da, zuek esan dezun bezala, anagrama bat, de madre ama hitzarena. Eta nizun galdetu baitere, ze bere pieza hortan, nik ikusituan bideoetan, ze pieza zuenan ez dut ikusi, badago ez, amatasunaren eta amaren figuraren olako, uniberso hortan pixka mugitzen da, eta ber, zuri, si eso hori ere agindota zitzaizun erakargarria edo interesatzen zaizun pixkat hori nola lantzen duan, generoarekin lotuta kasu ere bai, ez dakit? Bai, piezan gero bera gonbidatu zuen Paquita Cobos dela bere abogada. Ze berak lio asko ditu. Ados. Bati bat emakumekin uste dut. Lio asko dituela. Eta orduan, uste dut hau dela lortu duen abogada nolabait onena, beraien lioak, bera lioetatik nolabait libratzeko edo dena den. Eta emakumea badoa hor epaiketan bat egongo bagina bezala, eta baita ere ugaztuna eta amatasuna eta ugaztunen eskubideak eta horren ingurunean ere aritzen da. Nolabait hori, amatasuna balitz bezala un juicio del que no sales indemne. Horrelako zerbait. Gai horri ni ez da harrapatu ninduen gauza. Ez da hori... Gaia, normalean ez dira gaiak berez, testualan, errelatoa ez da gehien harrapatzen dauen gauza. Dira beste gerusak, beste komplexutasunak. Edarra zan bera entzutea, oso emakume poderosa, da hotz horrekin, txiki-txikia, baina ez da harrapatu ninduen, ez da hortikan nizartu nintzela. Gero iruditu zitzaidan ere, ausarta, ze berak Israelek hartzen du bera amabalitz bezala, eta berak egiten duen parto, dena da oso literala ere, eta gauza hori amaterraren gauza hori, dena literala, badago kordon uminikala, badago ari gorri bat, eta moztu egiten da, gauza batzuk esango zenuken da. Eta berriz daude, bai, esaten duzu, bai. Bai horrelako literaltasunari buruz, eta bera sartzen da lio batean. Israel, bera egiten du amaren, eta bera parto bat egiten du horretan, horrelako gauza batekin tripa moduan jarrita, dena... Ez que bideoan agertzen zen hori, dena un poco como... Triparena. Triparena, ez? Eta nik hori, dakit nola esan, me rindo ante esa ausardia, ez? Me rindo, no hay... Rendición absoluta. Polita da, ez, odako zerbait iristea, ikusten horbera egoera baten una amore ematen dezun. Olako gauza bat, ez? Bai. Ez da inbestetan gertatzen. Ez da inbeste gertatzen, eta horretan gertatu zitzaidan rendición absoluta. Ze gero pieza horrek izan zituen detraktores, izan zituen. Baina nola. Ze gero bera denbora gutxira, baita ere Madrilen aurkeztu zuen Consagración de la Primavera, ja beste pieza bat. Hau da ikustera zoaz jungo zerana, ez? Jumintzan, gero. Eta bai, klaro, bera da oso dantzari ona, baina
la rendición edo zera etzan berdina izan. Ze interesgarri eskerrik asko. Bueno, pixka bat igual zure lanera edo pasata, bueno, zu, ez dakit, Nikola jarriot gidoian, ados ez baldin bazaude esan, dantzari eta koreografo moduan, bestea beste, baina dantzari eta koreografo ere bai. Baina, edo ez, edo eta, masaje bat da egiten ari zeran piezetako bat. Ikusmenaren masajea, pupa, pupita, pupila, ja, bueno, bada tartetxo bat egiten ari zerala, baina jarraitzen duzu egiten. Eta badauka baitere beste formatu bat ere ukizuen atoiko erakusketa, baina bueno, horre igual berandu helduko diogu. Nola sortu zen ikusmenaren masaje hau egiteko nahia? Bale, ingo dut ere horrelako etortzeak burura. Intro bat baino, lotuko dut Israel Galbanekin, ze justo pupa, pupita, pupila, masaje la visión, ikusmenaren masajea, egonda ginen egiten 3 astelenago, eta 3an, apirila horretan, Madrilen ere. Eta etorri zen Miguel Álvarez egitera, pieza, padrilloan, soinuaren, eta nobait, pieza lagundu diona, musika, soinu aldetikan eta horrela. Eta etorri zen Miguel egitera, eta bueno, badakizut dagoela estena bat, nunik bezeroari edo pertsonari edo ikusleari begiak kentzen dizkiot betirako kentzen dizkiot. Bigoiarekin hartzen dizkiot begiak eta raga ateratzen dizkiot, bai? Eta gero egon ginean Miguelekin hitz egiten eta estena hori berari momentu horretan, badakit ez dizkiot begiak kendu, baina bildurra izan nuen, zeda estena bat dela oso infantila, baina pertsona batzuei bildurra ematen dira. Eta soinua da oso... Nik egin detik orain, entziso txiki bat nahet egin, dela 2 aldiz eman diazuela masajea, sorte duen horietako bat naiz, eta gehien gogoratzen nuan bigarren aldira jo nintzanean, zan begiarena. Osa, hori izaken daken soinu hori superpresente buruan. Egon gien horretaz hitz egiten, eta gero Miguelek izan ziren. Bueno, etortzen zarenean Dream ikustera, ikusiko duzu gauza bat. Eta Israel Galbanek egiten du estena bat bigoiarekin horrela. Ara! Bigoiarekin ahi taka, bigoiara begietan. Orduan daka lotura oso... Bai, nik uste ez? Bai, zainean Miguelek izan ziren. Hori ere. Orduan, bai, nundikan ateratzen da masaje la visión. Ni ere, masaje la visión eta orain dagoen hildo hau ez, masaje de testos en lehendabizikoa, ikusmenaren masajea eta masaje eskanir 2. nolabait masaje eta hain gertuain proximitate horretan, hurbiltasun horretan ikuslearekiko, nik duela urte batzuk ez nengola bat ere lerroneta de teatro participatibo edo esperientzial, bat ere ezan nire gauza, bat ere. Ez nuen inolaz ere pentsatuta horretan bukatu baino, pasatuko nintzala horretatik, ez? Gaude 2019, eta gaude Pika lantaldean. Pika izan zen, azalan egin genuen ikasketa talde bat, 2 urtez, hainbat artisto batu ginen, eta hor egon ginen 2 urtez laguntzen, eta lana partekatzen, eta hor nik jartzen dituen horrelako, garatzen jun izan ezen horrelako metodologi, joku, makina ditudan batzuk, elkar laguntzeko. Horre, Miguel zegoen, parte, Pablo Marte, Marion, Camila, Vigor, jende Nazario, Ainada Gardón. Eta urte, eta ni dantzari moduan ez diot inoiz asko jorratu irudiari. Ez dut irudiekin asko funtzionatzen. Orduan, nire makina guzti horiek zeuden nolabait formateatutak edo para el directo, ez dakit nola esan, para la performatividad gorputzarena, edo beste bari naiz askoz gehiago del logo, del lenguaje, egiturena. Eta, horre hainbat lagunekin, besteak adibidez Pablo Marte, Carlos ere zegoen, Rebeka ere zegoen lantalde horretan, egon ginen nire ekarritako makina edo joku horiek tuneatzen
gehiago visual ikusmenarekiko. Ze beraiek esaten zuten, jo, gu gehiago funtzionatzen dugu irudiekin. Osea, erreferentziak eta artista visual o plastiko asko dauzkate, horrelako karpetan dauzkaten irudiak direla erreferentziak. Adibidez, Pablo Marte eta makina bat, esaten dira zeo edo pelikula bat, edo... Zu galdetu zen iola edo noiz izan zanez, hilarak agertzen dian pelikulak eta Pablok zakala 5 minutura Irista bat. Minutuakin inkluso, kasi, ez? Irudiak, eta orduan, norabait, makina guztiaiek juntziran irudira, tuneatzen edo ikusten. Eta izatez hor, atera zen pikarot, egin genuen tarot bat, irudiekin eta irudiak nola elkar irakurri, eta horretan egon ginen. Eta aldi berean, baita ere galdera hori, nun dago irudia. Nun gertatzen da irudia. Nolabait irudi dialektiko bat, ez argazki bat, nun irakurtzen da, nun dago puntun edo horrelako teoria horiek, ez? Eta horre, gomina baita ere irakurtzen, orain ez dakizten den, edo Agamben, edo Huberman, edo horietariko bat, como hacer arder la imagen, Isabelekin, nun irudiak erre. Eta orduan hor, nik baita ere modu oso literalean itzultzen ditudala gauzak, oso literala naiz, orduan hasi nintzen laguna gonbidatzen kobasuloetara juten. Eta baita ere dantzan daukagun gauza bat, irudi bada, ver con los ojos de atrás, da horrelako, dejar caer la mirada, ze dantzan batzutan gaude dantzatzen, eta ez gaude begiratzen, gaude beste gauza bat begiratzen. Badago horrelako misticizmo bat, los ojos de atrás y dejar caer los ojos. Eta orduan, ni oso modu literalean hasi nintzen, guazen benetan ez ikustera, eta ez ikusten dugun horretan, iluntasunean zer da ikusten duguna. Eta orduan, ikusmena eta bizio, imagen y visión. Egun daude las visiones. Vision horretan, eta hor, ariketak egiten, kobasuloetara juten, hainbat Lisa Nelsonen ariketak egiten, eta orduan hor nik harrapatu ninduen. Esan nuen, noa saiatzera zerbait kontatzera, relato bat, zerbait kontatzera, baina irudirik gabe eta aldi berean irudiak, baita ere pikada irudimenaren, grupo de imaginación, irudimena bada, eta ni nengoen nola irudiak, irudimena eta eskuak nola niretzat oso relazionatuta daude. Oraindik ez daki zergaitik, baina hor dago nire irudimena asko funtzionatzen du nire eskuen pultzoarekin. Eta orduan, hasi nintzen hori, horrelako itzulpen oso literala egiten. Ze orduan hartu nuen Julio Verneren Viaje al centro de la Tierra, oso gauza... Eta orduan, hasi nintzen saiatzen, hainbat hortikana eszenak ateratzen, idazketa lan bat egiten, eta horiek, begiak izango balira holtza, edo izango balia interfazea, edo pantalla, horra, nolabait baita ere, irudimenera eramaten. Eta hori egiten, erronka bat zen. Erronka bat zen, eta hori ikusi nuen, gauza asko gertatzen ziren. Koloriak, denbora asko pasan nuen nire gainean, begietan probak egiten, eta harriak jartzen. Prestatu zen zuk zure buruan gainean. Ni nire burua eta ni nire semeekin. Ados. Amatasuna hortikan datora. Jarri eta kateak. Berriro kateak, jarri eta kateak. Esplikatuko dugu igual pixka bat, zuzua zen ikusmenaren masajea ematera, etzaten zera, nik egin nuanean 2 pertsona egon den, ze Letizia zegoen horbait ere ematen masajea zurekin batera, eta horren zure iztezera, etzate zera, eta hor gertatzen da dena zure begietako holtza horietan, dakaro gauzak daude, dago maitxo bat ondoan ez, erabiltze dituzuen materialekin, eta gauza hainbat kapitulo daude eta bidai bat. 10 eszena da, hori da, 10 eszena da, eta nolabait bidai bat da. Bidai bat da, nolabait da, bidai bat, Viaje al centro de la Tierra, guazen barruruntz, guazen, eta aterako bera bestaldetik itsasoan, eta baita ere geunden pandemia garaian. Pandemia garaian eta pikaren bukaera. Pikaren lantalde hau zoragarria izan zen, baina bukatu zuen oso energi intentzoekin eta afektu gatazkekin bukatu zen. Modu niretzat, modu
nola esango nuke, niri zauria, zauritu ninduen modu batean, ez nuela espero. Oso gauza ederra, batean, gauza gertatu ziren hortzen, orain ikusten duzu eta normala ere, beste pertsona, baina niri hori, zauritu ninduten alde batetikan, eta gero pandemia, geundela punto de vista, itzatez pika taldearekin, geuden punto de vista festivalean, Iruñan, zinen eta hortikan etorri ginen gaizotutak. Eta ni oso COVID fuertea izan nuen oso hasiere. Bai, ze hori izan zen hasieran, bai. Martxoak bostean. Bai, gogoratzen ez baten bate gaixotu zena hor, punto de vistan, bai. Oso gaizori, asko etorri ginen gaizotutak. Eta ni ere COVID-aren hasiera hori ere izan nuen oso gatazka handia familiarekin, amarekin, oso fuertea, izatez nesnekin COVID-a zela, petatzen nuen nire amaren eztabaida izan zela egin zidana gastritis edo gutxune handi hori. Eta orduan hori dena ere, zauriaren ni nire pekado kapitala dela argia, beti kanpoa eta beti argia, ezan nuen idoia da momentua sartzeko zaurira, eta orduan egonitan hortikan dator azalako larraja, gauza asko ireki ziren lurpearen zauria, tunelako, basuloa, barnera jun, iluntasunera jun, itzaletara jun, idoia hor egon behar duzu, bezatez hor egon da naiz bi urte. Eta lan hori hor egiten da, hor ekoizten da, horreko izten da oso modu garbian ere, dira gauza batzuk, piezak badauka, horrelako siniestralitasun bat, baita ere guazen beldurretan egotera, guazen hor egotera, hor ondo gaitezkere,